Irekiak parte hartzen du gobernu irekiaren adirazpen baten erredakzioan. Kolaborazio forma zidatziko den testuaren asmoa da mundu osoko herritarrak kontsentsatzea beren gobernuei begira dituzten gardentasun eta parte hartze eskubideez Open Government Partnershipek aprilaren amazazpian eta amazortzian egindako batzarrean aditu garrantzitsuenetako batzuek adirazi dute beharrezkoa dela Open Government kontzeptuaren definizio komun bat adostea. Hain zuzen ere, Helen Darbshire akte zinfo zuzendari eragileak informazio eskuratzeko eskubidea sustatzen eta babesten den erakunde bat da, uste du gobernuek oso ideia desberdinak dituztela gobernu irekiaz. Nazioarteko aditu askoaren iritziak entzun ditugu, informazioa, datu irekiak eta parte hartzea eskuratzearen aldeko mugimenduko buruzegiak entzun ditugu, eta beharrezkoa zaigu zehaztasun handiagoaz definitzea zer den gobernu irekia. Horregatik, barerakundeak gidatutako kolaborazio prozesu bat iragarri du, gizarte zibilaren baitan definitu dadin ideia eta iradokizun truke baten bitartez zein diren open governmentaren gutxieneko estandarrak. Hala, adirazpen baten erredakzioa proposatu da, beraren bitartez gero segurtatzeko. OGPren kide diren herrialde guztietan eta gainerako herrialdetan ere, definizio bakarra dagoela herritarrak informatu eta entzuten dituen gobernu bat izateko herritarrek duen eskubidea defendatzearen inguruan. Ekimen hau lantzeari lotuta, irekia adirazpen horri erredaktatzearen alde azaldu da, eta laguntza emango du datosen egunotan hasiko diren lanetan. Hain zuzen ere, beraren zuzendari Nagore de dio jadan ikasi direla munduko adirazpen hau prestatzeneko lanetan. Esan du, alaber, adirazpena gobernu irekiaren aldeko kanpaina herritar batean txertatuko dela. Adirazpenaren lehenengo helburua da, herritarrek ulertu ezatela zer den open governmenta. Beren oinarrizko eskubide bezala, bereganatu ganatu dezatela, beren bizilekua zeinak delarik ere, eta modu ozen garbita eta doan errebindikatu izan dezatela. Hala, adirazpenaren eragilek lortu nahi dute gobernu opakuak dituzten herrialdeak irekiaraztea, gizarte sibilak hori egitera behartzen dituelako. Kolaboratzeko interesa duten adituek adirazpen erredaktatzen dutenean, mundu osoan edatuko da, munduko edozein herritarrek sinatu eta bereganatu al izan dezan.